Gabon, zemuz zaudete? Gabon, ondo. Mutilak, Gabon mutilak, zemuz zaudete, ondo. Bai, lehenik eta bina argitu nahi nukena da, eta biei galetuko dizuet, argindarraren fakturarekin zagertatuko den, nigo ingo da, jetxi ingo da, ze irakurri dut gaur, orduz orduko kontaketa egingo ote dan, eta pixka bat asuntonekin liatu egin naiz. Eta batez ere ajola zaidana hori da, igo egingo da edo jetxi egingo da argindarraren faktura. Ekoizpen kostuen arabera gertatuko da hori, ez? Nik esango nuke, bi egoera arruntenak bi izango direla konsumitzailetzat urte osorako tarifa laua, hau da, orain kilobatioaren prezioa hiruhilean behin finkatzen den moduan, urte osorako finkatzeko aukera hori Espainiako gobernuak horrek usten du, eta beste aukera izango da, kostuen arabera, nolabait, egunean eguneko prezioen araberako tarifa bat. Horrek esan nahi du, tarifa aldakorra izango dela, baina gutxienez handizkako merkatuan finkatuko den prezioen araberakoa. Eta beraz, nolabait zailagoa da konsumitzailea handiei iruzur egitea, eurek hobeto ezagutzen dutelako merkatua eta jakitun direlako ekoizpenaren nondik norako ez. Hala eta guztiz ere, gaur egun Espainiako argindar fakturaren 10 eurotik 6, ez dira ekoizpenari lotuak. Baizik eta garraioari, bidesariei, zergei, eta beraz, egongo litzateke 10 eurotik 4, gora behera horretan, ez? Nolabait prezioen arabera, zerren arabera, meteorologia, erregaien prezioa, petrolioa ikatza zenbatean dagoen, eta unean uneko eskariaren arabera. Baina, gutxienez, lehia handitzeko aukera ematen du, eta ekoizpen kostuak eta prezioak bateratzeko aukera. Nik uste dute erreforma txarra ez dela. Bai, ez daki zure galderari entzuteko nolabait, nik, gobernuak aurreikusi dago sariak 1/3 edo jeitsi daitezkela, oso nabaria da, hortik gainera, aurreikusten ari dela, enpresa elektrikoekin dagoen zorra, nolabait, desagertzeko, bidean jarriko dela. Eta hori dana nola da posible, beste kontzeptu bat jarriko da mai gainean, hau da, batez be, beste koste marginal horiek, batez be, energia berriztagarrien finanziazioa gehiago murriztuko dela. Energia berriztagarria ekoizteko laguntzak baitez be. Eta hori izango da, izatekotan, sekretoa, beste baldintza guztiak bete alizateko. Horri lotuta gaur jakin den berria da, Smurfit jurretako paper lantegiak erabaki duela kogenerazio plantarik ez duela egingo, hain zuzen ere, berriztagarri izendapen hori duten energietan, Espainiak bere bidesariak edo bere gainsariak murriztu dituelako jadanik, ez? Mix energetikoak, bere aldaketak edo bere bilakaerak edukiko ditu, eta nik uste dut ez dela txarra konsumitzaileak ohartzea argiaren prezioa ez dela boletin ofizial batean argitaratzen den zerbait, baizik eta ekoizpen prozesu bati lotua dagoela. Ekoizpen prozesu hori mota ezberdinetakoa izan daiteke, energia bakoitzak ditu bere aldeko puntuak, kontrakoak, eta gora berak ere bai, ez? Nik alde hortatik positiboa izan daitekela esango du. Aizu bat dira kontu gehiago zuekin aztertu nahi nituzkenak, zuek ekarritako datuak gainera, Euskal Autonomia Erkidegoko ikerketa eta garapenaren gastua 175,4 eskualdetan, 175,4 eskualdetan gertatu zela jakinarazi du Eustatek. Ze ondorio atera behar dugu honetatik? Lau horiek zeintzuk diren ikusi behar da. Batez bedira, hiru hiriburuak gehi debagoiena. Hori ohiko kontua da. Ikerkuntza hiriburuetan kontzentratzeko joera politiko-administratibo leku guztietan egoten da. Horretan nahiko normaltzat hartu behar da hori. Alderantziz, pentsatu behar da, horiek ez direla eskualderik berritzaileenak. Horiek importanteak dira duten dimensioagatik. Baina densidadea kontutan hartzen badugu eskualderik berritzaileenak Gipuzkoako hiru dire. Debaberea, Debagoiena eta Goierri. Eta tarte handiarekin hiriburuekin konparatuta. Hau da, inbertsioa kopuruetan neurri handi batean konzentratu egiten da hiriburuetan, baina proporzioan eskualderik berritzailenak ez dira hiriburuak. Bai, Joseba, interesgarria da datua. Bai, horri gehituko nioke ala ere,
naiz eta Espainiako batazbestekotik gora egon, eta baita Europar batasuneko batazbestekotik gora egon, 102 diren bueltan egotea ez dela oso Txinatik gora ere bai. Txinatik gora ere bai. Txinako barrengoetu gordina oso handia da. Ez baina, azken finean hor, 18.000 langile, zari gara, lanaldi osoko baliokideak hartuta, 18.000 langile autonomia erkidegoan bederatziehun mila baldin badaude, esan nahi du hori direla nolabait ere aurrera begirako gure Champions League, ez? Esango genuke, benetan langile guztien 102 da etorkizunera begira garrantzi kualitatibo bere bizikoa dutenak, 3 bat emakumea gainera. Nahi dezuenean sartu zaitezkete, Bai, galdera bada. Hiriburuak esaten denean zer esan nahi da? Bilbo handia? Bai. Bai, eskualdeak. Bilbo handia, Donostialdea, nolabait, Silicon Valley nolabait esateko Bizkaian Txorierri da, eta hori, bueno, nolabait esateko, ez da? Orduan, ezingo da konparatu Txorierrin dagoena, ez dakit nik mehatzerrian edo eskerraldean dagoenarekin, osea, nahiko desberdintasun handiko eskualdea da Bilbo handia. Bai, bueno, estadistika guztiek dute nola hiteko trampa bat, eta ikerkuntzan hain zuzen, askotan esan dugunez, beti liluratzen gara, gure proporzioan euneko intentsidadearen aldetik, euneko 2 hori asko ematen dagoela, konparatzen badugu, Alemania, Frantzia edo Europaren batazbestekoarekin, baina gure antzeko eskualdekin konparatzen badugu oso bajua da. Gure antzeko, hau da, eskualde industrialekin konparatzen baditugu, inbertitzen dira euneko 4, euneko 6, baita euneko 8. Orduan, beti estadistikak baloratzeko orduan kontu handizi bere da. Batez be horrelako estadistiketan, gure politika ekonomikoentzat gai hau klabea da. Hau da, pentsatzea ikerkuntzaren aldetik egiten ari garen esfortzua asko da edo gutxi dan, funtsezkoa da jakiteko nondik joan behar dugun eta zer non saketu behar dugun azeleradorea, nola baitez. Badago beste datu bat gaur jakin duguna, atzo Confebaskek eta CEOek egin zuten bilera baten aritik, eta berrikuntza eta kompetitibitateari dagokionez Euskal ekonomiari begira ari omen da CEOe. Horien. OECD. OCDE, bai, batutu, OCDE, bai. Bai, bueno, hori da titularra, ez? Baina beti titularrekin jokatzen dugu, batzutan nahi dugu moduan, baina letra txikia ikusita, bai, lilura hori ez da horren beste gure kasua horren berezia dena nazioarte, dalako nazioarte mailan, baiz eta Espainiaren barne, Espainiari buruz egiten ari diren azterketan, kasu diferentzial moduan aztertzen ari direlako Euskal Herria. Lehiakortasunen aldetik, berrikuntza eta zergatik ari dira kasu diferentzial bezala aztertzen? Bueno, ziurazki gure egoera ekonomiko zeharo ezberdina dalako Espainiaren batazbestekoarekin konparatzen, ikuspegi askoetatik, ez da? Ikerkuntza, industriaren pisua, sorpetzea, variable gehienetan. Beraz, lilura mugatua. Espainiaren barne. Ikerketa interes bat esango nuke. Ikerketa interes bat, lagina. Bai, lagina horren barruan ikusi dute, berezitasun bat badagoela bertan. Edozein kasutan hobe izaten da impresio ona sortzea, ez sortzea baino. Naiz eta lagina izan. Bai, kasu hortan positiboa da, nabarmentzen. OCDE. Bai, jakina, eta gure ustez oso importante izango litzake, nazioarteko mailan be konturatzea zen punturaino krisiari aurre egiteko orduan, planteatzen ari den politikak Espainiarentzat kaltegarriak dira guretzat. Orduan, aukeraren bat badago hor sartzeko eta nolabaiteko ezberdintasunak egiteko, primerakoa izango litzake, klaro. Bai, krisiarentzat planteatzen ari diren errezetak direla eta 2 urte dira oraintxe lan merkatuaren erreforma indarrean jarri zanetik. Ez dakit Euskal Herriarentzat errezeta ona dan edo ez, baina Espainiako estatuarentzat zenbait neurtzailei begira edo zenbait adirazleri begira ez da oso eraginkorra izan, adibidez langabeziari begira edo jende okupatuari dagokionez besteak beste. Bueno, ala ere estrategia hori defenditzen dutenek, beti pensatu dabe, helburu funtsezkoena, lan reformaren helburu funtsezkoena da kostea jaistea. Eta hori lortu dabe. Orduan, lan kosteak murriztu dira Espainian. Euskal Herrian be bai,
igual Euskal Herrian behar barik, baina Espainian bai kosteak jaitsi dira, eta euren estrategian arabera, hori da, lehenengo pausua, gero, lehiakortasuna berreskuratzeko eta ekonomia hobetzeko. Orduan, logika horretan kokatu behar da. Bai, langabezia datu horietan deigarria da, landunak 700.000 gutxiago diren bitartean, langabeak 200.000 gehiago bakarrik direla, azken 2 urteetan, ez? Eta orduan galdera da, nora joan dira beste 500.000. Beste 500.000 joan dira, edo jubilaziora, edo atzerrira, edo besterik gabe lanato bat bilatzeari utzi diote, esperantza galdu dutelako. Ez da, populazio aktiboaren jeitsiera bat eman da, bere garaian, immigrazio fluxu handiak egon ziren bezala, eta bat, nik uste dut egin batean, eraikuntza sektorearen doikuntza horri lotuta dagoela, baina egia da, bai industrian eta bai sektore publikoan ere, enplegu galera handia eman dela. Zerbait ere? Aniztasuna nik uste dut handia dela, Alemanian bertan ere, ekialdeko hor sartu berria dira. Bueno, sartu berriak ja 20 urte joan dira, sartu berriak ere, baina bai, badaude diferentziak, nik ala ere, horren arira azpimarratukena da, Espainian debate ekonomikoan gaur egun puri-purian dagoen gaia, balantza fiskalena da. Guri oraingoz iritsi etzaigun gai bat, baina kontuz itsasgora itsasbera horretan akaso gure ereduari ere eragin die. Esperantza Agirre oso interesatua dago. Bueno, guztiak daude oso interesatuak, ez da, azkenean diru kontuak nola banatu erabaki behar dira, eta lehen Nafarroa aipatu duzuenean, nik uste dut hor badagoela gako bat gutxitan aipatzen duguna, eta da, Nafarroako gobernuak gutxinez 10 bat urtez jaso du, nolabait gain finantziatua egon da, Volkswagenen bezaren kontu horregatik, behartzuen baino ehundik 10 diru gehiago. Horrek esan nahi du, bai PSN, UPN, PP gobernuan egon diren garaian, Nafarroan, diruz oso oparo bizi izan direla, eta nolabait ere hotxa amaitzen ari zaie, amaitu behar dute, eta doikuntza hori orain ari da nolabait negoziatzen eta erabakitzen ezkutuan, baina biztan da Nafarroak beste finantziazio eredu bat edo beste arnas bat behar duela, bestela etzukelako inondik inora defizit helburua beteko, ez? Orduan, esan dezakegu larrialdi edo, zainketa berezien gelan daukatela Nafarroa arlo fiskalean ere. Hemen ikusten da bai federalismo lehen Gorka Maneirok aipatu du, ez beraik nahi dute federalismo simetrikoa. Hau da, kudeatzea, fiskalitatea sari zara horrein. Dana. Osa, federalismoa, arauak non egiten diren, erabaki politikoa non egiten diren, eta diru publikoa, zergeetako zenbat diru bilduko dugun, fiskalitatea, eta diru publiko hori nola erabiliko dugun, gastua, politika publikoak. Erabaki horiek, segunetan non hartzen diren, tresna gehiago dituzu edo gutxiago, gut ditugun desberdintasun horiek behar bezala kudeatzeko. Eta federalismo simetriko horrek ez du aukerarik ematen, Euskal Autonomia Erkideak dituen berezitasunak eta Nafarroak dituen berezitasunak, orokorrean Euskal Herria dituenak, egokitzeko, bere lan esparruan, bere lehiakortasun mailara, bere ez daukagu. Guk jarraitzen ari gara, Espainiak erabaki du berak doikuntzak egin behar dituela, eta guk atzetigoaz. Eta guk jartzen dizkigun hezkuntzan jarri digun eredua, eta guk eredu hobea dugu, eta hala ere aplikatu behar ditugun mugak. Ze importantea den lege egintza erabakiak. Azkenean, Euskal Herrian hartzea. Dana dela federalismo. Laburrea amaitu behar dugu, bai. Federalismo simetriko hori, nire ustez, ez da federalismoa beste zerbait da. Zer da? Zentralismoa. Dezentralizazio hutsa da. Dezentralizazio beste gauza bat. Hori da federalismoa. Beraz, zentralismoa da zuretzat? Dezentralizazioa uste dut aipatzen dutela, baina orokorra eta simetrikoa. Dezentralizazio simetrikoa. Hori ez baita federalismoa hitzetik bertatik, federistik, beste gauza bada, paktoa da. Bai. Diferentzia ekonomikoak aipatu dituzu, eta gainera zu historia salea zara eta. Datu interesgarri bat, guk indako azterketa baten, orain gure errenta per capita eta Espainiarekin konparatuta, ehuneko 135 gau. Frankismo amaitu zanian, ehuneko 110. Orduan, alde horretatik, pensatu laike, nolabait aurreratu dugula, relatiboki. Baina, historia ikusten badugu, Republika garaian, gerra aurretik, Euskal Herriaren egoera zegoen Espainiarekin konparatua ehuneko 180. Eta Gipuzkoa ehuneko 200. Historikoki,
denok konturatzeko frankismoaren eragina ekonomian bebai zen punturain izan da garrantzitsua. Noski, traidorea ginen Gipuzkoarrak eta Bizkaitarrak gainera. Zelaineko las mila eskar gaur gurekin izateagatik, Jose Luis Izundia, beste horren beste Jalena Lakaskarrik asko, eta Leister arte Barandiaran eta Zelaia, datorren astean ikusiko dugu elkar mila eskar gurekin izateagatik. Jaun Andreok, mila esker izan diguzuen arretagatik. Bihar arratsaldeko 6 laurden gutxitan egunak eman dituenak azpimarratzeko prest izango gara.